Lizarrietaraino eta aficionatuten korritzeraino iritsi behar izan zera. Juniorretan lehenengo garaipena lortzeko, Lizarretan, mendikate honen puntan, garaipena lortu duzu. Zorionak, nola junda gaurkoa? Mi esker, lasterketa oso polita izan da, ibilbidea, eta taldearekin oso ondo ibili gara. Garaipena hau taldearekin izan da, gainera lehenengo, bigarren, hirugarren eta laugarren egin dugu, eta oso posik. Baganekien gaurkoa ezberdina izango zela, afizionatuekin korritzen zenutelako, ez Euskal Herrian ditugun afizionatu puntakoak, baina jende helduarekin, hemen iparralden korritzeko modua ezberdina da, eta batez ere errepideak ez dituzten bat ere ezagutzen. Ez genekien nola joango zen, zeren normalean ezagutzen gara guztiak, baina hau oso desberdina zen, baina gero azkenengo igoeran ikusi gara aurpegiak eta oso ondo joan da. Hori zen gaurko erronka nagusia, ez ezagun txerrenduarien aurka lehiatzea? Hori zen, pizkat konforkeko lekuetik ateratzea, Euskal Herriko beste lekuetara joatea, eta oso ondo joan da. Lehenengo garaipena juniorretan, posik, ze moduzko Sanchezek asko zuen? Atzetik dago jende asko eta beraiei esker da hau. Zorionak. Eskerrik asko.